Aurten iristea bastante kosta zaion arren, ja hemen da neguko giroa. Euria, hotza, haizea, mendin elurra eta kostalden itsaso zakarra eta olatu handik. Eta horri buruz hitz egin nahi dut bideo hontan. Olatu handi hoiei buruz, edo zehatzago esan da, olatu hoiek ikustea joeten dan jende motai buruz. Eguraldi zakarra egoten danetan, aste hontan bezala, askotan olatu altuk egoten dira kostalden. Eta Donostin behintzat oso ikusgarria izaten da eta jende pila bat joeten da ikustea. Batez ere paseo berriko zona horta. Olatu horiek ematen duten espektakuloa ikustea joeten dan jende guzti hori 5 multzotan sailkatu dut. Lehenengo multzon argazkilarik daude, baina ez argazkilari profesionalak, argazkilaritzari zaletutako jendea esan nahi dut. Olatu handik daudela enteratzen dianean, jende asko kamara hartu eta korrika jaisten da olaturi argazkik ateratzea. Eta klaro, ez dia jartzen behidatzen abertzen baterainoko distantzia dauden olatuk, ahalik eta gehien gerturatzen dira argazki honen ateratzeko. Eta klaro, gero gertatzen dena gertatzea. Bigarren taldea kazetariak bezala izendatu dut. Hemen sartuko liake argazkilarik, baina profesionalak dianak, kameralariak eta kamaran aurren jartzen dian kazetari ausartak. Nola jakingo genuke olatu handik daudela, olatuak iristen dian lekuan bertan zuzeneko konexio bat egiten ez balego inor. Eta berdin noski, elurrarekin, ziklogenesi esplosiboarekin, urakanekin, uholdeekin. Adi denok, Peio Zabalak esan du elurra datorrela. Zu, hartu guante eta txanoak eta ez etorri erredakziora bueltan gerrirainoko elurra dagoen leku bat topatzen dezun arte. Bueno, Junean Soleagak esan du 5. mailako urakan bat gerturatzen ari dela. Zu, hartu kamara eta segi grabatzea. Txoin! Eraman hau bada ezpada. Olatu erraldoiak daude Donostian, badakigu zer tokatzen zaigun ezta? Hirugarren taldekoi buru gogorrak deitu diet. Pertsona hauek ez dijoaz olatuak ikustera, ez daukate interes berezirik. Gertatzen dena da, pertsona hauek egunero egiten duten paseo berdina egiten dutela, 50 metroko olatuak baldin badaudere. Beraiei horrek ez die inporta, eta ez pasa jartzen duen seinale erraldoi bat baldin badago ere, handik pasako dia. Zergatik? Egunero, hortik pasatzen dialako. Eta olatu batzuk ez dietelako esango, gaur ezin dutenik pasa. Laugarren taldekoak kuriosoak dira. Hauek ez dauka interes berezdirik argazkiak ateratzeko, edo ez da ere buru gogorkeria hortik paseatu behar izateko. Baina jende pila bat ikusten baldin badute zerbaiti begira, bereiek ere gerturatu egiten dira, kuriositateagatik. Niko hain dela urte batzuk ikusi nituen kuriosoen taldean kokatzen dituten espezimen honenak. Boda batetik zetorren talde bat zan. Denak elegante jantzita, eta han gerturatu zian, olatuk ikustea eta antxe harrapatu zitun, olatu gigante batek. Blai intzian goitik bera. Behaien hartzen zion emakume bat, jantzita zeukan abrigo bat, ilezkoa edo, abrigo de pieles esaten da noitakoa, bustizitzaion, nik uste 20 kilo hartu zitula gutxinez abrigo horrek. Olatuak ikustea joeten den pertsona guztien arten badago talde bat gorroto detena. Eta hori da azkenengo taldea, kurioso imprudenteak. Zu olatuk ikustea juteagatik, bustitze baldin bazea, edo kamara izorratzen baldin badezu, edo lako zerbait, zu izorratzezea eta listo, ez da zer pasatzen. Baina olatuk ikusteagatik, eta zure imprudentziagatik, beste pertsona batzuk bizitza arriskatu behar baldin badute, hoi bai ezetz. Adibidez, sentitzen dut, baina ja edaden aurrea indako pertsona baldin bazea, eta oinez ere justu biltze baldin bazea, baiz. Olatu erraldoiak daudenean ez zaite gertuatu paseo berrira. Beste kasu bat adibidez, nik guraso batzukin aluzinatu iten dut. 3 urteko umek eskutik helduta, barandilara gerturatzen olatuk gainea etortzen zaizkien bitarten. Noa zuri ze tombolatan tokatu zaizu guraso karneta. Eta kurioso imprudenteekin bukatzeko, txorakerik iteagatik beraien bizitza eta gainontzekona arriskuan jartzen duten pertsona daude. Hauek gorroto ditut. Zu txorakerik iten naizea laureta erortze baldin bazea, beste pertsona batek jun beharra dauka zure bila. Bere bizitza arriskuan jarriz. Eta hoi etzai bate ondo iruditzen. Gorroto dut, jende mota, hau. Olatu batek harrapatu, eta itxasoa lortu baldin badia, bate bere bila jun beharko.
Eta ez lukete horri bili behar. Egun hauetan olatu handik egongo diala esan due, mesedez eskatzeizuet, etzazue olakoikin. Olatuk ikustea jo nahi balin badezue, oso ondo, baina distantzia pixkatetik. Eta hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!